Gernika, margoa, ikonoa, Gernika, memoria, lekua, bien arteko loturak, bien artean sortu izan diren eta sortzen diren esanahiak, Gernikara aldarrikapena, eguneratu, berraztertu, sakondu, hainbat arlotan. Gure ustez, Gernikara aldarrikapen hori gure ekartzean, ez dugu bakarrik memoria iraganera begira esan nahi dute. Edo historia ariketa bat egiten dugu bai, gaur mai gainera ekarri, aldarrikapen horren inguruan, egin ziren, burutu ziren, ekimen kulturalak, politikoak, artistikoak, hainbat eta hainbat, euskal kulturaren pertsonai, artista, politikari, eta jende arrunta, herri mugimendua, ibili izan horren inguruan, eta jarraitu izan du aldarrikapen hori bultzatzen urtetik urtera, gaur arte. Zer bultzatzen gaitu zehazkin burgeten eta alakotu egiten, eta oso tresna egokia da, normalean historia izaten da, estaduen eta poteren iraganeko bertsioa, beti beren errealidadea justifikatzeko eta jenden artean nolabait normalizatzeko. Orduan, poterean egon ez gareno, edo behintzat kendu digutena eta ez daukagu olako tresnari. Eta Pierre Norak, hain zuzen, jorratu zuen konzeptu hori, historiara beste modu batez hurbiltzeko. Jenden aldetik hurbilago, ze jendeak gordetzen du, hain zuzen, ez historia biziketan, memoriaren aztarnak edo referentziak, ez? Zer dira memoria lekuak, sartu goinak kontzeptuan, ez? Baina, azken finean da, historiaren estenatokiek. Eta jendea hor kokatzen du, bere esperientzia, bere emozioak hurbilago dira. Normalean, historia izaten da oso objektiba, oso zientifikoa, akademikoa eta hori, eta hortan justifikatzen da, eta memoria berriz da askoz subjektiboago eta jendentzako hurbilago. Eta oso, zentzu hortan, lotuta dago beren identitatearekin. Kontzeptu abstraktoa da. Jardunaldizok guztizontzat aberazgarrik izeti espero dugu. Eta batez be, herrizen eta memoria historiko zein kolektiboan aldarrikapena indartzen laguntzie. Gerrien zitaltasunen leku izeniko herri honek, armarri modure hain biherrizko daben Gernika artelanari, azken bidaiza itxie falta jakola, eta nonoz, gure haotzan indarragaz, eingo dabela 420 kilometroko bide hori, gure artera iristen daner arte. Gogoratu, jardunaldizetan izena emoteko, gure webgunien bitarte seinalko dozuela.